Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur elektrizitateko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan, zirkuitu hauen erresistentzia ekibalentea topatu beharko dugu. Aurreko ariketan azaldu bezala, serian ditugunean hiru erresistentzia, bere erresistentzia totala kalkulatu ahal izateko, danen batuketa egin beharko dugu. Beraz, kasu honetan, erresistentzia totala kalkulatu ahal izateko, egin beharko dugu bat gehi 6 gehi 7 berdin 14 ohm. Beraz, zirkuitu ekibalentea egingo bagenu, izango litzateke hemen pila, eta erresistentzia bakarra, eta erresistentzia totalaren erresistentzia 14 ohm izango litzateke. Bigarren ariketa honetan. Ikusten dugunez, kasu honetan, lau erresistentzia desberdin ditugu, beraz, kalkulatu ahal izateko, batu egin beharko ditugu, bat gehi bi gehi 6 berdin 8-10 ohm izango da erresistentzia, eta marrazten badugu pila izango genuke, eta erresistentzia totala zirkuituarena 10 ohm izango litzateke. Azken adibidea. Ikusi duzuenez, hiru ariketetan erresistentziak edonon jarrita daz, baina garrantzitsuena da, ikusten dugunez, pila honen bukaera honen hasierarekin dago, eta honen bukaera honen hasierarekin. Beraz, hori dugunean erresistentzia serian dagoela esaten dugu. Azken ariketa honetan, egin beharko genuke 6 gehi 7 ohm gehi 2 ohm berdin 15 ohm izango da zirkuitu honen erresistentzia ekibalentea. Beraz, berriro marrazten badugu, hemen pila izango genuke, hemen pila, eta erresistentzia ekibalentea 15 ohmekoa izango litzateke. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.